Zeure izebaren aizpa, ez da zeure izeba, aizpetan bakarra da. Zeure izeba estena, aizpetan bakarra da. Zeure izeba estena. Amona Josefina! Ulua Sardina eta iporde fina. Ez, zeure ama. Euriaren ondoren kolore zubia, ekaiz burrun batxuak, galdu galtxerdia, ekaiz burrun batxuak, galdu galtxerdia. Porrotxe puskarra. Ez duzu esmatu. Oztadarra. Bai, katxiporeta. Eguzkitan paratuz, eta jakin gabe zer egiten du ondo. Tontoenak ere zer egiten du ondo. Tontoenak ere. Eguzkitan izoskia. Ez melontxo. Tontoenak ere, itzala. Ez zigarri, ez zigarri, ez zigarri zer duzu. Niri azpian ez dutaturik, sudur puntan esan dizut, sudur puntan esan dizut. Sei arrainurontzian, bakoitzak 5 lagun, kontatu begi bistan. Zenbat arrain duzun, kontatu begi bistan. Zenbat arrain duzun. 14. Zu bai 14. 6, denak elkarren lagunak direlako. Jateko duzun gauza, ez duzu nahi jaten, ez duzu oparik jango, ez baduzu ekartzen, ez duzu oparik jango.